Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, bideok aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiak eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz, jainko ahal guztiduna. Egizu, Buenaventura, gotzai santua, zerurako jaiotzen ospatzen degunok, haren irakaspen argitsuaz balia gaitezela, eta haren maitasun gartsuari jarrai dezaiogula beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Zertarako ditut nik, zuen opari ugariak dio jaunak. Aseta nago aharien erre opariaz. Aseta abere gurien gizenez. Txekor, bildots eta akerrodolik etzaita txegin. Zergatik zatozten ere aurrera. Nork eskatzen dizue horrelakorik, nere atarietan sartzen zeratenean. Ez ekarri gehiago neri opari utzalik. Intzentsuaren kea iguingarri zait. Hilberri larun bat eta batzarrak ezin ditut jasan. Gaiztoak dira zuen batzarrak. Zuen hilberriak eta jaiak gorroto ditut. Aspergarri zaizkit nekatua naukate. Eskuak zabaltzen dituzuenean, beste aldera begiratzen dut. Zuek otoitz eta otoitz aritzen bazerate ere. Nik ez dizuet entzungo. Eskuak odolez beteak dauzkazue. Garbi zaitezte garbitu. Ken nere begiak aurretik. Zuen ekintza gaiztoak utzi oker egiteari. Ikas on egiten. Bila ezazue zuzentasuna. Lagundu zapalduari, eman berea umezurtzari, eta egin alargunaren alde, jaunak esana. Erantzun salmoa, zuzen dabilenari diot salbamena erakusten. Ez zaitut salatuko zure opariak direlata, zure erre opariak beti aurrean bai dauzkat. Zuzen diot salbamena erakusten. Ez dut hartuko zure etxetik zekorrik, ez da akerrik ere zure eskortatik. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek onela esan zien bere apostoluei. Ez uste izan, ni pakea ekartzera etorren izenik lurrera. Pakea ez, baino ezpata ekartzera etorren eiz. Gizona bere itaren aurka jartzera etorren eiz, eta alaba amaren aurka. Eta erraina amari arrebaren aurka. Nork bere etxekoak izango ditu etxai. Aita eta ama, ni baino maiteago dituena, ez da niretaz gai. Semea edo alaba, ni baino maiteago dituena, ez da niretzat gai. Eta bere gurutzea hartu eta nirekin ez datorrena, ez da niretzat gai. Bere bizia beretzat gordetzen duenak, galdu egingo du. Eta bere bizia nigatik galtzen duenak, beretzat gordeko du. Zuek hartzen zaituztenak, ni hartzen hau, eta ni hartzen hauenak, ni bidali nauena hartzen du. Profeta bat, profeta delako hartzen duenak, profeta saria izango du. Eta zintzo bat zintzo delako hartzen duenak, zintzo saria izango du. Neri ikasle delako txiki hauetako bati baso bat hotz edateko ematen dionak, benetan diozuet,
ez du galduko bere saria. Bere 12 ikasleei irakaspenak eman ondoren, joan egin zen Jesus handik, herri haietan erakustera eta hotsegitera. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak San Buenaventura ospatzen du. Hain zuzen ere, 13. mendeko frantziskotar, esan genezake itzal handiko bat. San Buenaventura, bera italiarra zen, Asisko Frantzisko bezala, eta Frantzisko hil eta gutxira, esan genezake ez zuten goitzi ditu, baina handik gutxira izan duzan halako, esango duke, Frantziskotarren mundu hortan oso garrantzi handiko figura bat. Piskat Dominikotarretan, Dominikoetan, Santo Tomas Akinokoa izan duzan bezala. Guzmango Domingok fundatu, baina gero halako figura importante bat sortu zen. San Buenaventurak izan duzitun, esango duke, batez ere, 3 esparru garrantzi handikoak. Alde batetik, filosofo bezala, pentsalari bezala, eta baita ere teologo bezala. Garrantzi handikoa izan duzan bere garaian, deitzen zaio doktore serafikoa eduki zuen garrantziarengatik. Esan Buenaventurak, bere idatziak, bere filosofia, pentsamendu guztiik eta horiek denak halako garrantzi handia dukate. Eta halako garrantzia ematen zaio, baita ere teologia eskolastikoan San Buenaventurari. Beste aldetik, San Buenaventurak ere garrantzi handia eduki zuen Frantziskotarren ordenean. Aiatu zen, esan genezake, izan duzen, generala izatera, Frantziskotarren generala izatera, eta baita ere Elizan, halako itzal bere eduki zuen, kardenal izendatua izan baitzen. Ikusten dugu, Asisko San Frantziskok sortu zuen oso talde humila, humiltasuna, evangeliotikan gartu egotea, natura mahitatuz eta baino, gero ohartzen gera horrek Elizan ere halako eragin mesedegarria izan duzuela eta aita santuek garrantzi eman zioten oso hasieratik. Eta horren adibide da San Buenaventura kardenal izendatu izan duzela. Eta beste aldetik ere karidadea. Bere karidadea, maitasuna, santutasuna oso handia izan duzan. Otoitz asko egiten zuen gizona eta karidadezko obrak ere bai asko. Esan genezake santua dela horregatik batez ere. Hori da, bere 3 fazetetan, nik esango nuke, importanteena santutasunari dagokionez. Pertsona oso argia eta idazle bikaina izan duzela oso ongi dago, eta horrekin ere mesede handia egin zuen bai Elizan, bai Frantziskotarren ordenean, baita kardenal bezala mesede handia egingo zula, baita ere ongi dago. Baina hori baino importanteagoa, santutasunari dagokionez izan duzan bere bizi espirituala eta bere karidadezko bizia. Hoxe izan duzen, nik esango duke, bere esparrurik handiena eta importanteena. Eskatzen diogu gaurkoan guri ere eman dezaigula halako maitasuna. Bai jakinduriarekiko maitasuna, baita Elizarekikoa eta lagun urkoarekikoa. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki gaixorik dauden guztien alde. Jangoikoak indarra eman dezaien, eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Andres Zestauzana jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, eskar ezaiogun jaunari. Entzun aitaguna bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Begira jauna, otoitzean ari den Elizaren doaiei, eta egizu hoiek hartuko dituzten fededunak gero eta santuago izan daitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guztidun beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure Elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide edarrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guziekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu daituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki Andres Zestau, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doartsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun.
gure errealizazioen ezaguna, etorri zure erreinoa, egin beti zure nahiazkoa bezala gurean ere, eman duzu gaur egunotako horia, markatu gure zorrak, gure zure zorrak garrazatzen ezkero, eta ez dute atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik emai duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdi eta sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esena da apostoluei, bakea guzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoi. Zure mailan janaritu gaituzu jauna, egizu misterio hauetan parte hartzen dugun bakoitzean, sendo dadila gure salbamenaren maitza Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereika zaitzat eta jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.